Moderatzailea dekane. Gunearen ordezkariarentza da, Iker. Aipatu duzu, 21. mendera egokitzeko halako berrikusketa bat edo egin dezuela, gogoeta prozesu bat. Momentu honetan, 85 bat elkarte daude bilduta federazioan, 20.000 bazkide, 400 gora profesional, 21. mende horrek ze eskakizun planteatzen ditu, eta nola formulatu dezue mahai inguru hontan aztergai ditugun lidergoa, asertibitatea edo autozentramendu kontzeptuak. Bueno, aipatutakoa, bai prozesu batetatik gatozela, apur bat sakona izan dana eta hainbeste kontu landu dituguna. Euskaldunon elkarten oinarri parrak izeneko dokumentu batean jaso dugu, beraz horrek izenak ematen du, apur bat oinarriei begira egon garela eta bestetik iparrak edo noluntzagoa zen horri ere jarri diogula apur bat arreta. Eta gauza askotaz hitz egin dugu eta gauza asko atera dira ondorioetan, eta saiatuko naz gaurkoarekin apur bat lotzen be bai, eta aipatu ditugun zenbait gai, jadanik atera diren zenbait gai planteatzen. Gaur egungo gizarteak eskintzen digun horretan egia da gailentzen ari dela behar da diskurso postmoderno bat, badagoela, ezakit gailentzen ari da, edo badagoela diskurso postmoderno bat nolabait norbanakoari garrantzi handia emoten diona eta taldeak norbanakoaren nortasun eraikuntzan izan dezakeen eragina, nolabait zalantzan jarri edo ukatu edo egiten duena, bai? Norbanakoari begiratzeko autu hori edo beharrezkoa dela hori oso argi ikusten dugu, bai, eta lehen ere aipatu dut. Behar bada beste parte hori, taldeak daukan eraginarenarekin, behar bada ez nintzateke ainadoz egongo. Gizartea aldatzen ari da, baina behar bada ez hainbeste. Ez du gizarteak ez dira aldatzen alde batetik eta bestera. Orain kolektiboak dauka pisua eta batean pasatzen da pertsonaren planoak pisua eukitera. Bai, eta orduan, matizak eta behiratu beharko lirateke. Garrantzi handia ematen diogu kolektiboari begiratzerakoan ere bai, ukitu personalari, apur bat elkarte bizitzari, igurtzi bat egoteari personen artean, horrek badauka garrantzia norberaren nortasunean, harrotasuna lantzeko eta bestelako kontuetarako eta gero ekintza kolektiborako ere bai batera lan egiteko. Arrisku bat ikusten dut diskurso honen bueltan eta behin eta berriz aipatu izan da, Eliasek aipatu dau eta bestela ere aipatu izan da, pixka bat hiru planoei begiratu behar zaiela, baina egia da aspaldi honetan plano psikolinguistikoan jartzen ari dela arreta handia eta arrisku bat egon daitekeela horretan geratzeko, ezta? Eta horrek atzetik dakarren arriskua era berean da, hizkuntzaren normalizazio eta garapenerako fokoak bi planotan bakarrik jartzea. Norbanakoen hautuan eta norbanakoen koherentzian, bai, eta erakundeek egin alduten lanean. Eta behar bada horretatik ere bai gizarte honetan badago gero eta gehiago. Edo erakundeek egiten duten lana dago eta gero norberak autu personal moduan eragin dezaken lana dago. Eta tarte hortan hizkuntza komunitate egituratu bat egotea eta hizkuntza komunitate egituratu horrek lan eta lider eta tiratze lan bat, trakzio lan bat egitea guk garrantzia emoten diogu. Hortan oso importantea da pertsonetekin lan egitea, pertsonak jantziak eukitea, pertsonek hiztunak harro egotea gure zeraekin, gure aukerengatik eta gure izateagatik, bai? Erdigunean jartze bai pertsonen zera hori, baina saiatu beharko ginateke hori artikulatzeko ahaleginetan ere bai sakontzen. Ez pentsatzen gizarte mugimenduaren gainbehera badago, egia da duela 30. hamarkadako eta gaur egungo egoera ezberdina dela, baina klabe batzuk jarraitzen dute egoten. Eta guk jarraitzen dugu sinesten Euskaldun antolatu, Euskaldun kontziente antolatuek zeresan eta zeregin handia daukatela guztiok konpartitzen dugun kezka honetan, ez?
lidergoaz ari garenean, nik uste dut gizarte mugimenduak eta Euskaldunon elkarten irakurketa egin dugu, Euskal elkarten irakurketa egin dugu, sorreratik planteatu zirela ezaugarri batzuk lidergo planteamentuekin oso bat zetozenak, Eduki dute eraldatzaile izateko bokazio bat, eta badaukate oraindik ere, trinkotzeko jarrera bat, erakartzeko bokazio bat, era berean, jente berria erakartzeko bokazio bat, eraikitzaile izan dira, eraldatzaile izan dira, baina modu eraikitzailean, gizarte mugimendu orok behar luke bai gizartean eta bai botere egunetan eragiteko gogo bat, bai? Guk hori baikortasun kritikotik egin izan dugu eta egiten jarraitu nahi dugu, bai? Eta nahi genuke ikuspegi zabal eta estrategiko batekin jokatu horretan. Hortarako oso importantea iruditzen zaigu oraindik ere Euskaldun kontzienteak eta koherentziaz jokatzen dutenak beraien hautuarekin, bai? Artikulatuta egotea, antolatuta egotea eta motore izatea normalizazio prozesuan. Uste dugu, gainera, Euskaldun antolatuen mugimenduak motore izan barko lukela, bai barrura begira, bai, Euskalgintza, Euskaldunon artean, hiztun komunitatea bertan izan barko litzatekela motorea, lan egin barko leukela bai inguruari begira, erdal komunitateaz ez dugu larregi hitz egiten Euskalgintzan, bai, eta hasi beharko gara berroa egiten erdal komunitatearekin ze jokaera, ze funtzio jokatuko dugun, ze lidergo mota jokatuko dugun erdal komunitatearekin, eta era guztietako erakundeekin ere bai, horrela jokatu beharko litzateke, jarrera lider, jarrera batekin jokatu beharko litzateke. Eta, asertibitatea eta zera ere bai guk hor kokatuta ikusten dugu. Iruditzen zaigu gainera, lehen aipatzen eban, saltoka dinaz, baina aipatzen eban Euskaldun kontzienteak eta koherenteak artikulatzearen garrantziak, guk uste dugu horrek motore lan egin behar duen horrek klabe importante badela autozentratzetik abiatzen dalako, bai? Hizkuntza komunitatea berak baldin bada protagonismoa hartzen duena, bai, iruditzen zaigu logikoa dala ere, ze hizkuntza komunitatea ari da bere biziraupena, bere garapena eta bere osasuna zaintzen, bai, eta orduan badaukala logika talde horretatik apur bat gidatzea. Kontziente gara, behar bada gaur egungo egoeran, gizarte mugimenduak orokorrean bizi duen egoeran, eta gure mugimenduan bebai egondako bilakaeran eta kontutan hartuta, lana ikaragarri dagoela egiteko, palaka, esango neuke, lan asko daukagula egiteko, baina nik uste dut gure amentzat ilusioa badau, eta uste dut funtsasko ideietako bat dela, zerbait trakzionatu nahi baldin baduzu, ilusio bat eta gogo bat eukitea horretarako. Eta gero igual bueltatuko da berriro, bukaeran igual bueltatuko gara berriro, baina berriro ere azpimarratu nahi dut, eta behin da berri azpimarratu nahi dudan ideia da, plano ezberdinetaz ari garela, hiztunaren planoari garrantzia moteaz ari garela, baina hizkuntza komunitatea eta hizkuntzaren, lurraldearen edo planoak ez ditzagun ahaztu eta ez dezagun biraje handiegirik egin lehentasuna toki batean jarrita eta besteak ahaztuta. Hirurak sistema berdineko parte dira eta hirurak kontzutan hartu behar dira.